Duela berrogeita piko urte, 70. hamarkadan ateatako argazki bada. Ibaia, ibai bat. Batzuk ezagutu ditugu horrelako ibaiak. Kontaminazioaz jositako ibaiak, kontaminazioak sortutako aparrekin estalitako ibaiak. Urumea, Oria, beste hainbat hemen gure herrian ezagutu ditugu. Gaur egun ez genuke onartuko olako gauza bat. Gaur egun honen gainean dagoen diskursua, ez da oain berrogei urte zegoen diskursoa bera, diskurso soziala ez da bera, aldatu eginda. Diskurso soziala, azken finean, eskema topiko komunekin osatzen den zerbait da, baina bada zerbait denboran aldatzen dana. Bada, garai bakoitzean, nolabait esan ditzazkegun gauzak, nolabait moldeatuak gaude, eta zenbait gauza esan ditzazkegu beste gauza batzuk ez. Garaiak, lekuak, kulturak. Eta ibaia bezala, duela 40 urte, 50 urte, ibai horren inguruan zegoen onarpen maila diskursoan, eta gaur egun dagona ez da gauza bera, denboran aldatu egiten da. Beraz, diskursoak aldatu egiten dira, denborarekin, aldatu ditzazkegu, eta saiatu gaitezke eta guk eragin dezakegu, eta diskursoa kasunetan, hizkuntzaren inguruko diskursoa ere aldatu dezakegu, diskurso soziala aldatu dezakegu. Zentzu horretan, ni proposamen txiki bat, zertarako balio badu ongi, bestela badakizue, zagarrontzira botatak ito. Proposamena da, euskararen diskurso sozialean, hizkuntzarekiko komunitatearen gizarte erantzunkizunaren ideia, txertatzea eta zabaltzea. Alegia, komunitateak baduela hizkuntzarekin erantzunkizun bat, gizarte erantzunkizun bat. Hori lantzea. Hori zabaltzea, hori diskurso sozialean, punto guztioien barnean, batzuk baztertuz, beste batzuk indartuz, eta hor tartean idei hau ere txertatzea eta zabaltzea. Nundi nora? Bueno, hau apur bat esplikatzeko. Gaur egon mundu globalizatuan bizi gara. Mundu interkomunikatuan, teknologiak, ekonomiak, eta hori jakin badakigu. Eta horrek eragiten digu. Hor bizi gara, mundu globalizatu horretan. Mundu globalizatu horrek baditu gauza honak. Desinte, komunikatzeko aukerak, informazio edukitzeko aukerak, mundu osoan enteratu dira ja, zein izango den hemengo zea berria, lehendakari berria. Baina baditu gauza txarra baita ere. Mundu globalizatuan bizi gara eta mundu konplexuan, oso mundu konplexuan, gero eta konplexuagoa. Gu gara hor nodo txiki bat gutako bakoitza, gure eskola bakoitza da nodo txiki bat nolabaiteko sare konplexu horretan. Mundu globalizatu horretan, erreferentzi bezala erabiltzen dudan eta bizkat esplikatzerakoan nolabait erantzunkizunarena, bada hamarkada bat zabaltzen hasi zana enpresen gizarte erantzunkizunaren konzeptua. Eta hor, aipatzen zana, eta hori konzeptu hori landu eginda, zabaldu eginda, onartua da, gero noraino aplikatzen da, ja beste kontu bada, baino zabaldutako konzeptu bada, enpresek bazutela erantzunkizun bat, enpresak ez zirela gizartetik zeuden zerbait. Enpresak toki batean, toki jakinetan kokatua zeudela, eta bazutela erantzunkizuna bai noski bere lanarekin, bere produzioarekin, baina baita ere ingurunearekin, bai kokatua zeuden gizartearekin, eta kokatua zeuden ingurunearekin. Hori, konzeptu hori zabaldu eginda, eta onartua den konzeptu bat. Konzeptu horre gainera bide emandu, nolabait, enpresen munduan, esateko, gizartearekin ardura duzuenez, gizartearekin nolabaiteko erantzunkizuna badugunez, barrutik hartuta eta onartuta, hizkuntzarekin ere, ze gizarte horretan hizkuntzak bada elementu garrantzitsu bat. Eta hor, hizkuntzarekiko enpresen gizarte erantzunkizuna, hor, hainbat lan egin direnak eta bideratu direnak, eta bar. Beraz, proposamena zein da, konzeptu hau hartuta, konzeptu hau eramatera nolabait beste plano bat, eta lehen izan dutakoa. Biratzen du, galdu da.
bat galdu da. Bueno, oinarrian zer dago? Oinarrian dago printzipio etiko bat. Eta da erantzunkizunaren printzipioa. Hau, filosofo baten, Hans Jonas filosofoak egindako zera bat da, lan bat egindako, eta nik hortik hartzen dudan, berak imperatibo kategoriko moduan formulatu zuen erantzunkizunaren printzipioa, printzipio etikoa. Hitzez hitz, joka ezazu modu batean zeinaren arabera, zure ekintzen ondorioak lur planetan benetako giza bizitzaren iraunkortasunarekin bateragarriak izango diren. Beraz, bera, metxe dago. Hoixe dago. Erantzunkizunaren printzipio horrek bide ematen digu hitz egiteko, bai enpresen erantzunkizunaz, baina haratago joan da baita ere komunitatearen erantzunkizunaz. Gizartean komunitateak duen erantzunkizunaz. Azken finean plantatzen duguna da, esatea, komunitate bateko kide gisa, kide izateagatik, badugu nolabait gizartearekiko bete behar batzuk, badugu konpromiso bat, badugu erantzunkizu bat. Hori formulatu daiteke, hori zabaldu daiteke. Komunitatearen ekosistema osoarekin, soziala, kulturala, ingurugirokoa, eta hor baitan, euskararen garapen jasangarriarekin. Zer esaten ari gara? Komunitate osoa. Ez euskaldunak. Ez euskaldun izan gabe nolabait euskaldun sentitu edo militantzia edota joera edota daukana. Ez, komunitate osoak dauka. Izan euskaldun, izan militante, izan ez militante, izan erdaldun, izan etorkin, izan komunitate hontako kide den orok, baduela komunitatearekiko, komunitatearen ekosistema osoarekiko, eta zentzu horretan hizkuntzarekiko. Bueno, hori lotzen dugu diskursoarekin, ekologiaren diskursoarekin. Hau, Donosti inguruko balimazadete hemen, hau Donostiko autobusetan agertzen den igela da, berez igeldoko igela. Nik, maiz erabiltzen dut, gustatzen zait. Igeldon bizi naiz gainera, beraz. Igeldoko igela da igeldon bakarrik dagoen espezie bat, igel mota bat. Igel hau desagertzeko zorian egonda. Desagertzeko zorian, zorionez, badirudi momentu honetan aurrera egingo dula. Desagertzeko zorian egonda, azken finean, igel honek ekosistema bat behar zuelako, igel honek beste dozen espeziek bezala, ekosistema bat behar zuen irauteko, bizi irauteko, garatzeko. Noski, ekosistema hortan guk erasoak, aldaketak sortzen balin baditugu, ekosistema apurtu egiten da eta igelak ezin du iraun. Orduan, kasu honetan behar izan da nolabait sortu ekosistema horren, igela hortarako ekosistema berria sortu izan dira. Eta beira, ze ongi, orain marka bihurtu da. Zein gauza ona, Donostiko autobusek erabiltzen dute adirazteko zein nola zaintzen duten ingurunea. Beraz, hizkuntzak testu inguru jakinetan kokatzen dira, eta behar dute derrigor ekosistema hori, belenek aipatzen zuna, ekosistema, eta orduan, bere eguneroko existentzia, bere eguneroko garapena, hori ekosistema baten baitan gertatzen da, eta ekosistema horren baitan behar da oreka bat. Igelak bezalaxe hizkuntzak ere. Nik beste ideia bat esaten dudana, baten bat haue diskutitu izan dut, baina niretzako importantea da, eta zabaltzeko importantea izan daiteke. Euskararen kasuan, bere ekosistema Euskal Herriko espazioan kokatzen den komunitatea da. Hori eta bakarra, ez dago besterik munduan. Ekosistema hori apurtzen balin bada, espezie hau, euskara, desagertu egingo da. Beraz, hitz egin dezakegu jasangarritasunarekin, lotutako hizkuntzen garapen iraunkorretaz. Eta hitz egin dezakegu horretaz, edo horrekin, komunitateak eta komunitateko kide gisa dugun erantzunkizunaz. Eta ideia hori,
erantzunkizunaren idei hori, diskurso sozialean txertatu dezakegu. Hori da, proposamena. Gauza gehiago, bigarren partean. Mila esker.